Gaurkotasuneko bestelako kontuak jorratzeko, ba hemen daukagu Mertxe Aizpurua bera. Egun on. Egun on. Bueno, azaroako 20 igaro berri dugu eta jakin nahiko genuke, Madrilen izan berri zarela nolako giroa sentitu izan duzu aste honetan. Bueno, aste hauek beti berezi xamarrak izaten dira, ez? Giroa ez da gehiegi aldatu ere, joan den astean bizi genuenetik, baina egia da, data horretan beti gogoratzen ditugula hainbat gauza, bueno, Franco hil zela 50 urte betetzen diren honetan, ba, beti esaten duguna, Franco hil zela, baina frankismoa ez zela hil, eta oraindik bizirik dirauela, ba, gure artean, eta ikusi besterik ez dago nola kaleetan eta, ba, faxistek nola hartzen dituzten kaleak, ez bakarrik kalean, egituretan ere badagoela, ez, inkrustatuta bezala, eta 1978ko erregimen hori oraindikan bere hortan dagoela, eta hausturarik ez zela eman bere garaian, eta oraindikan pairatzen ditugula, ez, horren ondorioak. Frankismoaren oinordekoak orain mehatxu dira gure herriaren aurka, autogobernuaren aurka, hizkuntzaren aurka ere, gure kulturaren aurka. Kalean daude, kalean ikusten ditugu probokazio horietan etortzen direnean, eta bueno, horren aurrean guk uste dugu zirrikiturik ere ez dala utzi behar, beraien aurrean, aurre egin behar zaiola, eta horregatik, bihar Bilboko manifestazioa hain garrantzitsua da, ez? Eta, bueno, bere hortan ere egia da, data hau ere gogoratzen dugula Josu Muguruza eta Santi Brouard hil zituztelako, 31 urte eta 36 urte eta 41 urte betetzen dira. Eta mobilizazio hau, bihar izango den mobilizazio honetan ere, ba, horiek ere gogoan edukiko ditugula, ez? Santi Brouard, Josu Muguruza eta frankismoko biktima guztiak, ez? Eta, bueno, azken fusilatuen senitartekoak ere bertan izango dira. Nik uste dut, data garrantzitsua dela, ba, herri bezala, herri antifascista garela eta aurre egin behar diogula, eta bere garaian egin genion bezala, borroka luze baten ondorioz, ba, bere hortan jarraituko dugula, eta herri honek antifasismoaren aurka, ba, borrokan jarraituko duela. Hain zuzen propioki, 19 gogoan izan zenituen Santi Brouard eta Josu Muguruza kongresuan bertan, azken hau, hil zutela, diputatu hautatu berria zen, kargu hartu berritan zen, egon da noizbait, edo berriki egon da honi buruzko keinu aipamen edo dena delakorik? Inoiz ez, eta, bueno, behin baino gehiagotan planteatu dugu hitzez, gobernuarekin, beharrezkoa dela errekonozimentu bat egitea, ez? Da, Josu Muguruza bere diputatu akta hartu zuen, eta handik, ordu batzutara hila izan zen, eraila izan zen, eta inolako rekonozimenturik ez du jaso, ez? Eta kuriosoa da, ze errekonozimentu asko egiten dira kongresuan, askotan, norbait hiltzen danean, diputatu izandako norbait hiltzen danean ere isilune bat gordetzen dugu pleno hasieran, baina Josu Muguruzarena oraindikan egiteke dagoen zerbait da. Horre kongresuen kongresuko mikrofonoak ez dakit badute zerbait berezia, batzuetan ez direla entzuten, hor egoten diren, orro horiek batzutan entzuten dira, pixka xeltxa bada. Gogoan izan zenuenean Santi Brouard eta Josu Muguruzaren memoria, nola erreakzionatu zuen, ba, eskuineko hautetsiek? Bueno, horrelako gai bat ateratzen dugun bakoitzean, asalatu egiten dira, egia da, eta egia da ere mikrofonoak ez dutela dana jasotzen, barruan, hemizikloaren barruan egoten den giro katramilatsu hori, ez, bueno, ba, asaldatu egiten dira, mugitzen hasten dira, ba, eta bueno, beti daude batzuk, ba, iraina botatzen dituztenak, eta horrelakoak, ez, betikoa da, baina ez da bakarrikan Josu edo Santi Brouard aipatzen dugunean, ez, ba, herri honi dagozkien hainbat gauz garrantzizkoak jotzen ditugunean, orduan bai asaldatu egiten dira, eta bueno, ez dakit normaltasunez ez dugu hartzen, baina egia da pixka bat ohitu garela, ez, egoera arraro horretara. Gaur hemen zaude, Naiz Irratiko estudioetan, baina deialdia ere jasoa zenuen, seguraski, Felipe, Letizia, Leonor eta Sofiarekin izateko, errege familia espainiarrarekin egoteko, 50 urte geroago, koroa demokraziarako trantsizioan hitzaldia izango baita gaur 12:30 aurrera kongresuan, ez dakit, nola ikusten duzu ekimen hau? Bueno, bai, 50 urteko monarkiaren goraipamen bat betetzera datoz gaur ere kongresuan. Guk planto egin diogu, esan genuen ez ginela jungo, askotan mantendu dugun jarrera berdina mantentzen dugu, uste dugu monarkia erabat anakronikoa den egitura bat dela, iragana zuritu nahi dutela horrelako ekintzekin, iragana zuritu bakarrik ez, baita ere, oraina legitimatu egin nahi dutela, ez. Monarkia ez zuen herriak hautatu, Francok berak hautatutako irtenbidea zen, Franco berak izendatu zuen gaur egunean ditugun errege hauen segida. Ez da demokratikoa beraz, ez da egitura demokratiko bat, Espainiako batasuna mantentzeko eta defendatzeko sortu zen, horrela mantentzen da, ikusi genuen Kataluniako auziarekin ere nolako jarrera hartu zuen erregeak, eta hain justu ere nazioen aldarrikapen guztiak zapuzteko eta horren kontra egiteko jaiotako egitura bat zen, gure erabakitze eskubidearen kontrako hori ukatu egiten du, eta azken finean, eta laburbilduz frankismoaren herentzia bada, eta gaur egun hortxe daukaguna, ez? Hortik esplikatzen dira hainbat gauzak. Guk errepublika askeak nahi ditugu gure herrientzat, eta RC eta BNG-arekin atzo agiri bat atera genuen zentzu horretan. Hain zuzen, errepublikanismoari dagokionez, hor, berez, bere garaian ere, alderdi sozialistak bere burua, errepublikanotzat zeukan, Sumar, Podemos, alderdi errepublikanoak dira, zuek, berriki atzo bertan, aldarrikapena plazaratu zenuten, baina bada, honi buruzko eztabaidarik, kongresuan edota beti albo batera uzten den kontua dago? Bai, nik uste dut beti albo batera uzten dela, ez dela gai bat, nolabait esateko meloia ez dutela ireki nahi, behin eta berriro planteatzen dugu, eta uste dut hori dela egin behar duguna eta egingo duguna ere hemendik aurrera. Plurinazionaltasuna benetan, hitz erresa da, nonbait, konplikatu xamarra da esatea, baina beraientzat hitz erresa da esatea, estatu plurinazional bat dela, plurilinguismoa, defendatzen dutela, baina hori ekintzekin egin behar da, ez? Eta ez, enuntziatu maila batean geratu, ez? Horrekin, egiten dutena da nolabait ere zuritu beraiena, eta baina aurrera pausoak emateko kosta egiten zaie, dena dela nik uste dut, gaur dagoen errealitatea mantendu egingo dela, ikusten ari direla, besterik ez dagoela, ze gobernuan, jarraitu nahi baldin badute, eta hemendik urte batzutara ere PSOEk gobernua, egin nahi badu, eta Sumarreko jendeak ere gobernuan egon nahi badute, beste erremediorik ez dute izango azkenean, ahoz esaten duten, plurinazionaltasun hori, onartzea, ez, errekonozimentua behar da, herrien errekonozimentua benetazkoa izatea, eta, bueno, ez dakit, denbora pixka bat gehiago izan beharko dugu, baina nik uste dut azkenean lortuko dugula, ez dagoelako beste biderik, estatu espainolean progresia delako gobernu bat osatu nahi balin badute, ez da aldatuko egoera. Bai, bereziki azken aste hauetan ikusi da denboraren kontua nolakoa izan daitekeen, Juntsek iragarri baitzuen, neurri guztiei, edo proposamen edo legez besteko edo lege proposamen guztiei, horre zuzenketak, jarriko ziela. Zer nolako etorkizuna dauka Espainiar gobernuak? Bideragarria da hala jarraitzea? Bueno, egia da nahiko, horrelako egoera ez egonkor batean gabiltzala, hasieratik, legegintzaldi honen hasieratik horrela izan zen eta mantendu da. Bueno, arrastaka balin bada ere, ateratzen dira legeak, aste honetan bertan ELAren legea atera dugu, hau da, gauzak ateratzen dira, zailtasun handiarekin egia da, eta, bakoitzak bere planteamentuak ditu, eta, baina hori da dagoen errealitatea. Guk edozein kasutan, jarraituko dugu, eta behin eta berriro esan dugu, jarraituko dugula, ahalik eta onura onenak ateratzen, hortik atera ditzazkegun etekin guztiak ateratzen gure herrirako. Hori da gure jarrera. Ez gara eroriko beste, bueno, interes ilunak dauden, beste jarrera batzutan ere, eta gure jarrera oso garbia da, eta horrela jarraituko dugu. Zaila dago, egia da, konplikatua da, baina printzipioz, bueno, arrastaka baldin bada ere, esaten dudan bezala, jarraituko dugu, hau aurrera atera nahian, ez? Bai, aurrekontuak daude ere, nik uste dut, gai garrantzia dun gai badela, ez da oso garbi ikusten ze gertatu daiteken, zaila ikusten da ere aurrekontuak ateratzea. Aurrekontuak aterako balia, nik uste dut, egonkortasun maila bat, lortuko lukela gobernuak, eta mantentzeko nolabaiteko, bermea edo lasaitasun esparru bat emango liokela, ez? Zaila da, baina gu saiatuko gara ere. Aurrekontu horiek egiaztatu daitezen eta Euskal Herrirako partida ekonomikoak eta hainbat beharrezkoak ditugun hainbat gai ere mahai gainean jartzeko eta lortzeko. Duela aste pare bat ere hemen aipatzen genuen, hainbat ministrok, bideo gehiago egiten dituztela, sare sozial berriak ere zabaldu dituztela, aipatzen genuen hori ahal zela izan, bazpareko hauteskunde kanpaina baterako, testuingurura, ea ez otera garamatzan. Zuek identifikatu duzuean kongresuan izaten zaretela, bazpareko kanpaina baten, zantzurik edo? Bai, eta gainera, estatuko errealitatea beste bat da, laster doaz, Extremadurako, hauteskundeak, beraz, nabaritzen da ja, hauteskunde moduan daudela, eta, bueno, sare sozialetan egia da, ministro desberdinek egin dituztela horrelako inaugurazio batzuk. Kanpainan gaudela, bai, kanpainan gaude alde guztietatik, ez? Eta hemendik pixka batetara Extremadurakoak daude, gero beste batzuk etorriko dira, eta nik uste dut modu horretan daudela, ez? Edozein kasutan, hauteskunde orokorrak ere edozein momentutan izan daitezkeela ere egia da, ez? Gauzak aldatu egiten dira astetik astera eta zerbait, ziurtzat eman balin badezakegu da daukagun ziurgabetasun hori, ez? Edozein momentutan, konbokatu daitezkeela hurrengo hauteskunde orokorrak. Edozein kasutan gu prest gaude edozertarako. <laughs> Hauteskundeak deitzeko eskaera ere gauzatu zen atzo bertan Alberto Núñez Feijóo, estatuko fiskal nagusiaren inhabilitazioaren ostean, baina hasteko, akaso galdera inozoa izan daitekeena edo, ausazkoa izan zen, inhabilitazio zigor hori azaroko 21ean jakinaraztea? Ez, ez, nik uste dut, ideia guztiarekin egina zegoela, eta justu egun horretan, ateratzeko. 50 urte betetzen ditugu Franco hil zela, baina nik uste dut, nolabaiteko jarrera bat bazegoela hor esateko, bueno, a ber, hemen gauzak dauden bezala daude, eta ez zela kasualitatea, atzo bertan jakitea epai hori, oraindikan sententzia redaktatzeko dago, baina gauzak ez dira gertatzen kasualidadez, egia da. Edozein kasutan fiskalaren, auzi honi buruz, bueno, gu ez gaude hemen, Euskal Herria Bildu ez dago hemen, fiskal nagusiaren errugabetasuna edo erruduntasuna, defendatzeko edo ezeztatzeko, ez da gure eginkizuna, ez da gure bokazioa. Guk beste ikuspegi bat dugu, horrela lan egiten dugu, beste ikuspegi batetik lan egiten dugu Madrilen, baina bueno, edo zela ere, nik uste dut euskaldunoi ez digula harridurarik sortu Espainiako auzitegi gorenak horrelako epaiak, ematea. Ez da lehen aldia. Hemen herri honetan asko sufritu dugu, horrelako epaia jaso ditugu ere, eta badakigu zer dagoen horren atzean, eta edozein kasutan ahaztu behar ez duguna da, ze testu inguruan eman den sententzia hori, Aznarren, hitz haiek, oso esanguratsuak izan ziren, eta hortik aurrera etorri dira Etorri beharreko guztiak eta gertatzen ari diren hainbat eta hainbat gauza, ez, Aznarrek esan zuen hitz egin dezakenak hitz egin dezala, egin dezakenak egin dezala, eta mugitu daitekenak mugitu dedila esan zuen, ez? Eta hori gertatzen ari da estamentu desberdinetatik, ez? Judikaturatik eta poliziatik, eta edozein estamentutik horrela dago, hor operazio bat dago, bai. Hain zuzen aipatzen zen ere, operazioren baten bueltan ahalko zela egon, Santos Cerdanen espetxeratzea, ze testuingurutan ikusten duzue hau? Bueno, txostenak dira, UCOren txostenak dira, gero frogatu egin behar da, ez? Eta herri honetan ere, hortik Guardia Zibiletatik datozen, informazio horiek ere, uste dut, urteen poderioz garatu dugula nolabaiteko habilidade bat edo, bai, habilidade bat, zalantzan jartzeko hainbat gauza, ez? Orduan, beste adibide bada, ez? UCOk inork ez du pentsatzen gaur egun ustelkeriaren kontra lan egiten duenik, beste interes batzuk ditu. Ez dakit ere, akaso alderaketarik egin daiteken, baina, Santos Cerdan edo Koldo auziaren bueltan ikerketa batzordeak, piztu dira, xehetasunak, dakizkigu txosten horien bitartez, edonolako xehetasunak, baina ez da hori gertatzen, Monteroren bulegoaren kasuarekin? Ba bai, eta horrek erakusten du nolako, bi norabideko ekintzak dauden, ez? Auzi guzti honetan oso adibide garbia da. Batzuentzat balio duena beste batzuentzat ez du balio, ez? Azkenikan, aipatuko dugu baita ere euskal selekzioa, honen bueltako aldarrikapena eraman zenuen kongresura. Zer egin dezake Espainiar gobernuak esparru honetan? Bueno, guk aste honetan justu eskatu diogu Pedro Sánchezi galdera luzatu genion. Ia zer egiteko prest dagoen, ez? Egin behar duena da, aitormena eta euskal selekzioak esparru guztietan, modalitate guztietan, gauzatzea eta posible izatea, ez? Herri bat gara, herri bezala aurkeztu nahi dugu gure burua munduaren aurrean, eta horrek ere kirol esparrua ere bere baitan hartzen du, ez? Azken finean da, lehen, komentatu dugun nazio aniztasunaren gako hori, nazio aniztasuna, realitate bat izan behar du, ezin daiteke era simbolikoan geratu, eta hori da eskatu geniona, pausoak ematea, bide horretan. Erantzun zuen ahal dezakena egiten duela edota badagoela dagoeneko pilota eta surf selekzioa, asetu gelditu zinen erantzun horrekin? Ez, eta horrelaxe esan nion, espero nuen erantzuna bazela, neurri batean ez desiatzen duguna, eta bai, kirol legeak, ekarri zuen horrelako aurrerapen bat, baina ez zan nahikoa, eta garrantzitsua zen, baina ez zan nahikoa. Orduan, nahiko mugatua da, ez? Bakarrikan, pelotari eragiten dio beste hainbat gaietan, gu ere euskaldun bezala jokatu nahi dugu partida hau munduaren aurrean. Aipatu ditugu elkarrizketa honetan Espainiar gaurkotasunaren hari-mutur asko, hauetan sakonduz gero, beti, joko genuke seguraski lehen aipatzen genuen, 78. erregimen, deep state delako hori, edo halako testuinguru batean lan egiteak, frustrazioa eragiten du? Ba, ez. Ez, pentsatu daitekeen zerbait da, ez? Baina nik uste dut, egiten dugun lanarekin eta herri honek aurrera daraman lan honekin, aurrera pauso asko ematen ari garela urte hauetan, eta horrek nolabaiteko, lasaitasuna ematen dizu, ez? Gehiago egin behar dugula, noski baietz, horretarako gaude, gehiago lortzeko, ez? Baina eta hari horretatik jarraituko dugu aurrerantzean ere. Orduan frustraziorik ez, ze bai, lan asko dago egiteko, baina asko da ere, lortu duguna. Guzti hauekin gelditzen gara, Mertxe Aizpurua, EH Bilduko diputatua Madrileko Kongresuan, eskerrik asko goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Zuei, mila esker.